Hemen San Nikolaseko parrokian, hor laugarren pistuan dokon areto eder baten, hasi ginen 1957 urrian. Hori zelan sortu zen, horretarako gizon berezi eta kementsu bat izan genduan inguruan, Xavier Peñak, eta berak lortu eban bestakit gurasoak, irakasleak eta tokia bilatzea. Nik Xavier Peñak ja 1959an Bilboko lehenengo euskaltegia zabaldu eban Kontxa kalean. Eta milaka euskaldun du eta alfabetu zira. Agertu eustan asmo hori, Bilbon ikastola bat sortzea. Berak ezagutzen eban Donostiako ikastola, ezagutzen eban Donostiako ikastolak, batez ere Elbida Zipitrian adizkide mina zen. Lehenengo Xabierrek neskutik beti, Elbida Zipitrian ikastola ezagutzera joan nintzen. Eta han eman denboraldi bat. Eta guztiz, gelditu nitean txundituta ikastolaik. Hain toki gela ilun baten eta txiki baten eta ikustearek, andereñoarek, zelako pedagogia erabilten eban, zelako abestiak eta umean ez dakit bere gozotasuna ikustean, nik dana blog guztian, benga idatzi eta idatzi bilten nigan, berak esaten eban guztia, abestiak eta dana. Azkenean, hasi ginen, eta ikasturtea oso ondo egin genduan, oso ondo. Azkenean ikasturtea amaitzerakoan antzerki eta guzti egin genduan. Eta Xavier Peña aipatu gura dut berriro ere, ze bera izan zen, batez ere, ikastolen sortzaileen ardatza, orduan Xavierrek ikastola eta gero alfabetatzen ebazan andereñoak. Jolastu, abestu, antzerkia egin, eta holako gauza. Baina ere bai gaiak eta bere matematikak, kenduketan. Ni gogoratzen naz hemen gauza bat buruan geratu zen nire betiko. Egun baten egon ginen klasean eta batean zabaldu zanatea eta ikusi gendun bigote duen gizon bat, sartu zala eta ipine ban besoa gorantza eta guk danok ikaratuta Andereño Maria Angelesan begiratzen ipini izan seria eta gure geografia zen, liburua zen Euskal Herriko geografia eta mendiak eta Eta ni momentu hartan pentsen nuen hau txarra da eta hartu nuen liburu hori geografia eta ipini nuen hemen, perdibean hemen, eta geldi. Eta gero, gizon horrek, zan inspektorea, klaro, eta orduen esan zigun abestuteko Cara al Sol, eta klaro, gu ideari, zer Cara al Sol, ez ezer. Orduen sarratu zan ja ikastola, eta bai gogoratzen azelan, ni joan nintzen etzera, liburuarekin eta batarekin negarrez, ama sarratu dabe ikastola, ama. Iralagarrin, nik uste ume gehiago egon ginela, ja? Bai. Gutxu bezeri otxoa zen, idazti gehiago eta... Ja zen... Irakasle gehiago, bai. Bai. Ikastola itxura gehiago zeukan. Bai. Bai Bilbotarra gehienak, Bilbordikoa ganera. Han problema bat egon zen, klaro, jagu 8, 9 urtekoak. Eta, klaro, esan, oin esaten dena, enseñanza arreglada, esen, klaro. Eta orduan, ni gogoratzen naiz, ikastola eta gero, 5etan edo 6etan edo lan, ni neukan andereño bat erderaz, klaro, ikasteko eta gero joateko esamina egiten institutora, ingreso eta lan. Begoña Zarate naiz eta nire etxe aurrean nago, Maria Díaz de Haro 16. portala da, hemen jaio nintzen, eta, oraindik hemen nienaz bizi orain, baina nire ama oraindik hemen bizi da, 4. pisoan, eta hau zen nire etxea eta nire lehenengo ikastola. Hona etortzen ginen, ume 15-18 ume, biltzen ginen etxerik etxe,
Bueno, holan ibili ginen etxerik etxe, sortzi bederatzi urte izan arte. Ja, klaro, ikastolak ez zeukan ofizialtasunik, orduan hasten zen batxilerra 10 urtekin, 11 urtekin, eta klaro, ja joan behar ginen kolegiotara. Ja, han egin nuen batxiller osoa, Berakruzen, egin nuen Bilboko Instituto Zentralean, eta handik pasatu nintzen Deustuko Unibertsitatera ingeles filologia ikastera. Han amaitu eta Lauron hasi nintzen lanean, ingleseko klaseak ematen, eta han jarraitzen dut, ja 27. urtea han nagola. Kolegioan hasiera izan erreza, izan dana hain ezberdina, eta gogoratzen dut lehenengo egunean, kolegiotik bueltan etxera etorri nintzenean, guraso galdetu zidaten zelan kolegioan lehenengo egunean, eta bueno, zein dozue, eta kontatzen nire, dana erderaz, eta pupitrak geneukan, eta dana zan oso ezberdin. Eta handanak hilaran jarrita, lehenengo otoitza egin, eta otoitza amaitu eta hasten ginen abesten. Eta etxera joan, eta kontatu, otoitza egin dugu, eta gero abestu dugu, eta zer abestu duzue, Eta hasi nintzen abestu genuena, eta klaro, zan Espainiako himnoa. Sasoi hartatik baditut hemen liburu batzuk oso bihotzez gordetzen ditudanak, eta hau, berezik emaite dut, gainera daukalako Andereñoaren dedikatoria niretzat, eta hemen jartzen du Zaratetar Begoñak ikastolako lehenengo saria, 1900 eta 61. eta 62. Ekitaldian, eta irakasleak eta Andereñoaren izenpena. Intxaustitar Alasne. Andereño haunik ez dut oso ondo gogoratzen, Andereñoak aldatzen ziren. Eta bai nik uste dut denbora gehien egon zana gurekin zen Andereño Seberi. Nik izen hori buruan daukat Andereño Seberi, uste dut Seberi Mardara zala. Eskolaz aparte, nik gogoratzen dut urtean behin, uste dut Kurtz Amaieran joaten ginela Euskaltzaindia, orduan Herribera kalean zegoen. Eta aparte, eskolatik aparte baita gogoratzen dut, udan joaten ginela udalekuetara, joaten ginen Arrasolara, euskara praktikatzera eta euskara bizitzera. Nire gurasoak beti egon dira oso eskertuta euren auzokideekin, esanez, inoiz ez dutela inolako oztoporik jarri, hainbeste ume gora, bera, egunero 4 aldiz gora, bera, eta bueltan arratzaldean eta etxeko zaratak, gurasoak esaten dute, inoiz ez dutela inolako kejarik jaso, Gogoratzen dut, etxeko atezaina, zan Guardia Zibil jubilatu bat, eta berak zekien nire etxean zer gertatzen zen, eta inoiz ez zuen kejarik jarri, beti oso ondo tratatzen zigu. 5. pisoan, Garaillanon lan egiten zuen militar bat zen, nahiko, kargoduna, uste dut koronela zala edo. Eta noski berak, etxe azpian zeukan hori dana, ume pil hori zaratak egiten, eta berak zekien nire etxean egiten zana. Behin etorri zen gure etxera, agur esatera, Euskal Herria itxi behar zuela, eta aipatu zuen bizitzaren kontradikzioak. Berak zenbat urtetan jakinda zer gertatzen zen nire etxean, eta inoiz ez zuela ez protesta o ez oztoporik jarri, ez salatu, ez, eta hori dana berak bizi ondoren, berak hemengoa izan da alde egin behar zuela hemendik. Baita ere gogoratzen dut hemen pasteleria bat dago, eta lehen ere pasteleria bat zegoen, beste jabe batzuk ziren lehengoak, eta nik ja Lauron egoela lanean, behin pasteleriako alaba, arabiatzen zituen umeak, eta behin kontatu zidan, txikitan berak, ikusten zuela nire etxera zenbat jende joaten, zenbat ume joaten zen, movimendua ikusten zuen hemen. Eta behin bere amari galdetu ziola, zer gertatzen da Zaratetarren etxean, amak erantzun zion, badakizu, laune barre badira, eta beti dago urte betetxeak, eta ospakizunak, eta han beti dago lako saltzak, eta berak zaten zen, zelako enbidia pasatzen nuen nik, Oinarrie, ikastolan honen oinarrie, izin zen, hainbete ume, goten zireanan etxerik etxe, eta emonin berriakon urtekera bat. Eta emoiakon urtekera, etorri hemen, pini gendun hemen, zeien, eskerreko pisuen, eskerraldeko pisuen, izin Zalater errota etxena. Da gero, hainbeste ume, ja eskendu neuki lekurik, eta orduen bildu zen diru, epini gendun beste alde biek. Eta legalizazioa dala eta, eskendu beste remediorik eki, Espainiako ikurriñe pintea.
Legalizazioa oso garrantzitsua izin zala, ze espabere umeak urteta horien ikastolatik kartila barik eta kartilak direz beharrezkoak beste ikasketa batera joateko. Eta orduen Julia Sánchez Aizpurua inspektoreagaz eta geratu zirean Madrilera joateko. Baimena etorri zen, ez zala ikastola bat euskeraz ikasteko, baizik euskeran ikasteko. Erdera esan da, no era para el aprendizaje del euskera, sino para aprender en euskera. Hemengo ikastolako gobernua, guraso batzuk sortuta egoan, guraso horrek bertako ikastolako antolaketa eroaten eben, eta esate baterako Julita Berrojalbi, ziten zen pedagogia arloko arduraduna, zuzendari pedagogikoa, eta irakasle eta pedagogia arloko gauza berak eroaten zituen. Tere Rotaetxe izaten zen, diru bileta hilten zana, eta gero ikastolaren konponketa, eta horren ardura guztie berak eroaten eban. Euskeldunek izin zirean andereñoak, behar bada diru asko euskeldunen zeuki, seguro barik egon zirean, eta hori zen importantea, gero lauron ja izin zen beste gauze bat. Ikastolea, hemen Elkano 6ko lehenengoko pisuan, hemen agertzen diren zuriz dagozen lehioetan egoten zan, atzeko alderdiraino. 8 edo 10 gela, ez doko goratzen ondo, 8 edo 10 gela izaten ziren. Egoten zan idazkaritza bat, eta gero, komunek, eta gero gelatxo bat umeak jolasteko, atzeko alderdien. Ze hemengo ikasleak ezin izaten ziren plaza eliptikara joan jolastera, ze txiki ziren da. Behar egiteko andereñoa pilatzea, guztiz gatza izaten zen, ze orduko denporetan seguro barik egingo zen, eta dirurik ez egoan. Eta seguridad soziale barik behar egitea, jenteak, da gero titulodun irakasleak ziren danak. Eta irakasle batzukanera, Errepublikako denporan irakasle izandakoak eta oposizioa galdutako irakasleak ziren. Eta horregeitik, adibidez, Trenitorrontegi, Pilar Muniategi, horre ziren, Julia Egia. Umeak ikastolara eroten duzen gurasoak, eskinen guraso normalak. Ze normalak izango baginen eskendun ipiniko gure semeak arrisku harretan. Ze arrisku handia izin zen, euskerari eukigen duen maitasuna izin zen, oztopo guztiekanetik bultzatu egiten dune. Guretzako hemen klaseak ematea nahiko gauza ona zen, berton genuelako etxea, oinez etortzen ginen, giroa nahiko ona zen, eta, txartu egiten ginen gela batzuetan, hasiera batean nahastuta geunden, klase batzuek eta beste batzuekin, eta maila desberdinak. Maila desberdinetan. Elkanoko ikaslea izan nintzen, 3-4 urtetik 7 edo 8 urtetara bertan egon ginen. Eta gogoratzen dudan gauza bitxi bazan, orduko abestien artean Espainiako erezerki edo himnoa erakusten zigutela badezpadan inspektorea amendik agertzen zen. Eta ni ikastolako abestiekaz, etxera jaten nintzen, iramari abesten nion Espainiako himno hori, eta konturatzen nintzen ez zitzaiola bateria gustatzen, eta enuen ulertzen zergaitik. Oñate sortu zen, eskola azkue bukatzen zuten nian umia 8 urtetan, ez zaukelako jarraipenik. Eta orduan, joaten ziren monja o frailen eskolata. Eta gure lana ematen zuen bukatzen zalaan. Orduan, burauzi askokin pentsatu zen egitea zerbait hori jarraitzeko. Eta intzan, sortu zen, Sociedad Anónima Mercantil bat, Sociedad Limitada, Sociedad Anónima. Eta jarri ziren 5 persona, 4 guraso eta beste gure lagun bat abuatua. Eta haiekin egintzan 6 de julio de 1967 egintzan dokumentu hau. Dokumentu hortan, nola zan merkantil, erosin lana egiteko ez gentuken eskatu behar gehiago, ez baimenik eta ez ezarrez. Hortarako, hartu gendun etxeotan, zan Banko Bizkaiara, alokatu gendun 3. pisua.
hirugarren pisu hortan jarri zen lehenengo urtea. Gero poliki, etxe guztiak, pisu guztiak ustutzen joan ziren, eta guk hartu gindutzen. Batzuk, Resurrección de Azkue ikastola pasatzeko dutza, zatik ja pisu hartan ez ginen sartzen, eta besteak goikoa beti batxillererako. Eta dirua lortzea eta paper guztiek egitea, izan ziren gizonak egitzutena lana. Horietan, bateko bat izan zen nire zerarra, Jose Maria Mujica. Eta gero diru biltzaileek ere izan ziren, baita ere Ederrotaetxe. Hor jarri zanean batxillerra, 3 urte besterik ez ginuzten euki. Zatikan, orduako ja ikusi gendunean, hainbeste ume gendukela Azkuen, eta hemen ere urtetikan urtera izotzen aiziela batxillerra izuenak egin, pentsatu zen kolegio bat egitea, baina ikastola bat handia. Hemengo arduraduna izan zen Miren Goitia. Baina material egiteko, material eskolar egiteko, lagaruntasuna bidez, eta undea apurtzu behin. Hasi gara bai, horra plaza litikara edaten umeak jolasteko. Etorri nilako polizia municipal. Baita ere administrazioa mantentzen du. Eta gero hirian bai motoko. Administrazioa, ordaintzeko. Eta Txarok egiten zuen Mirenen ordezkaria. Pues bueno, pues empezamos a venir, pues nos poníamos cada día un día cada una. Pero como muchas veces pues había madres que no podían venir, pues decían, pues sí, pues bueno, yo solía venir 2 días a la semana. El teléfono, si llamaban, si venía algún padre alguna cosa, o algún recibo, o cualquier cosa. Y luego pues abrir las puertas a todos, y luego tener cuidado en el pasillo, porque salían de las clases y armaban en los pasillos de... Erosteko gauza guztia bihartziena, bai ikastola bateko eta besterako izan zen Ederrotaetxe. Ederrotaetxe izan zen benetako ardatza. Baina, Tere izan zen ardatza. Betu, falta danetik, osea, material gauza dana falta gendu, dana. Baina hori guzti hori konpontzen zen, gure borondateagaz, lanagaz, eta gure, ondo egin gureagaz. Liburu falta, itzela. Eta materialera, guztietako material falta. Horria, ingurreztia edo papela, esan berea. Boligrafoak, danak? Dana zan, danena. Eta, nik pentsetan dut hori be, ezik eta guztiz, pedagogiko alde batetik eta beste alde batetik soziala berbadi badala. Etarako, fitxak egin behar gendu zenean, esate batarako, anderinoak prestate fitxa landu behar dugu edo bestea. Eta gero, hainbeste fitxa behar ziren alez, hainbeste umeentzat, gero, zuk 10, beste guraso batek beste 10, besteak 10, holan egiten zen. Umeak, joaten zirenean institutora, joaten zirean ondo preparatu, ezta? Eta baten baino sarri hau, Mondozkoe eta zuzendariari emote utzien, zorionak, hain ondo, eta txelango, erantzun oso onak ataratzen bezalako, esate horien, guztiz ondo preparatu duten zirean. Ni gorkazte bet naz, eta etorri nintzen ona 11 urtekin, Azkuetin etorren, eta hemen egin nuen batxiller elementala. Oroimenak edo ni daukadan hemengo goratxak oso batzuk bitxikiak dira, ezta? Adibidez, jolastokiaren asuntoa, gure jolaslekua moilua enparantza zen, hori ez denean, ze orduan, hemengo pisuko sukaldean, han sartzen ginen, jolasteko, ezta? Hemen, klaro, pisu baten, ez zegoen aukerarik gimnasia egiteko. Orduan, eskola pioz ikastetxera joaten ginen. Hemendik 10etan boltsa hartu, eta gela baten sartu, eta imagina, ezta? Azkenengo 2 urtetan jarri zen hemen olango harri bat, eta beti bandereñoak, eta hemen daukazue Laudeseko lehenengo harria. Eta nik, azkenengoan lortuko dut, hori, ikastetxe arrun batera joan, ezta? Eta ni ez nuen ezagutu hori. Hemen egon ginean 3 kurtso, lehenengo batxiller, 2. batxiller eta 3. batxiller. Nik,
zu zinen bigarrenekoa, neun eguanean lehengo mailan, zu bigarren mailan. Bueno, ginean 3 kurtso. Gu gehiena ginean eta gure gela zan etxeko saloian. Handiena, gu etxeko saloian. Gu 10 ginen, bai. Bai, eta gu buruz ez naz akordaten, egia esateko. Niretzako trauma handiena izan zen, joan behar ginela, esaminatera libretik institutora. Bai, institutora, bai. Orduan, instituto zentralera joaten ginean, neskak alde batetik eta mutila bestetik. Hori bebai, alucinante esan guretzako, Googlean geunden nada baten. Beste gauza bat, hemen urte osoa euskeraz ikasten eta gero ekainan institutora azterketa erderaz. Eta hor, bebai, hori esen errez. Liburuak erderaz, ziren gehiena. Andereñoa, ni lehenengo batxillerren eukine ban horrela garrantzitsuena edo, Agurtzane Alberdirekin akordaten nahi, bigarren mailan batxillerren Inez izan zen. Orain datorrena nire izan zen behar. Garai hartan errezagoa zen, beste ikastetxe baten umeak sartzea, ona sartzea baino, eta gure gurasoek postu gogor bat egin zuten. Eta arriskutsua. Ikusten da, guzti horrek merezi izan duela, eta gure seme-alabek ere jarraitzen dutela ikastoletan Lauron. Ni gutxienez ez nazegoen Lauron, baina seme biak han daude, orain. A principios de la década de los 70 se presentaba un problema de capacidad de las ikastolas entonces existentes. Eso dio lugar a que hubo que hacer un proyecto de cooperativa de enseñanza que transformaba un poco el problema hasta ahora existente educacional en un problema fundamentalmente financiero y de riesgo. Hubo que aportar dinero, hubo que hacer aportaciones personales, hubo que hacer tramitación de permisos y hubo que acometer unas obras de envergadura. Los riesgos eran importantes. En estas condiciones lo que había que hacer era 2 cosas fundamentales, unas obras y una captación de dinero. Para ello, el primer presidente nombrado de la Junta Rectora de la Cooperativa de Enseñanza Lauro, que fue Josu Bildarrain, acometió estas 2 tareas con un espíritu de sacrificio increíble. Recuerdo que en una reunión, yo sentado aquí y estaba delante de mí Santiago Uruguay, y me interrumpió y me dijo: Josu, pero no dices nada de qué vamos a la enseñanza y la cosa de estudios. Y le dije a Santi, yo soy encargado de hacer la ikastola, la obra. Nos dieron un préstamo, la cuantía no te puedo decir, sé que nos dieron y que quedó semi-hipotecado. No hipotecado, pero había con garantías personales. Precisamente yo era garante personal de aquel préstamo. Es cuando empezaste la labor de proselitismo, porque había que coger cientos de personas dispuestos a aportar su cuota de cooperativista. Que es lo más difícil en aquella época, que las ikastolas era todavía una aventura casi. La ikastola tenía que responder a la enseñanza de un número de alumnos cada vez mayor. Y eso significaba también una estructura de profesorado, una estructura de medios, comidas, etcétera, que no fue fácil realizar, pero que permitió seguir adelante e ir incrementando el número de cooperativistas y por lo tanto el número de aportaciones de socios. Nota, Lauro, hay un cambio de dimensión gigantesco, porque de ser pequeños núcleos se pasa a ser una gran empresa, con todo lo que supone de transporte de 622 alumnos aquí, de comedores, etcétera. Se cambia la palabra empresa, parece que suena un poco mal, pero realmente la dimensión de tener pequeños centros, hacer un centro ya con 600 y pico alumnos, con todo lo que supone de servicios, autobuses, andereños de autobús, alimentación. Al acometer este proyecto educacional, teníamos una preocupación doble en el sentido de no permitir que 2 conceptos como son política y religión interfirieran en la educación de los alumnos. Eso no era sencillo porque desde el punto de vista religioso había conciencias muy avanzadas, muy exigentes, y desde el punto de vista político la clandestinidad que imperaba en aquel momento pues llevaba a los partidos a pretender hacer una acción sobre el centro que más o menos podía perturbar la enseñanza. Si nos ceñimos un poco al tema de Euskaltzaindia, hubo unas aportaciones en los primeros tiempos que dejaron un nivel cultural plasmado de forma clara. Concretamente, en la primera conferencia que dio José Miguel Barandiarán fue todo un éxito hablando de la etnia, definiendo lo que era etnia
y aclarando que no es exactamente raza, sino una convivencia de personas con un medio cultural común. Firmó en el libro de honor y fue la primera firma del libro de honor de la Ikastola. También nos dio una conferencia a Lichalar con toda su capacidad de expresión, y el padre Lafite, que aprovechó la circunstancia para bautizar a un niño Aitzol, hijo de un cooperativista. Euskaltzaindia también nos ayudó mucho en los primeros tiempos en la producción de las circulares que preparaba la Junta Rectora, que eran circulares largas porque los temas exigían mucho texto. En aquellos tiempos el fervor patriótico tenía que tener algún soporte y vivíamos pues, de detalles como por ejemplo el izar la Ikurriña a las 3 de la madrugada, el primer día de la Ikastola en Lauro, porque a las 9 iba a venir el delegado del gobierno para izar la española. Eso nos dejó una sensación de que por lo menos habíamos izado la nuestra antes. Otro detalle fue la visita clandestina del Lehendakari desde su exilio en París a la víspera de la Berreguna del 74, que también pues, nos dejó una sensación de que alrededor del Lauro pues, también existía un halo patriótico vivo. Bueno, kaixo, ni Aitzol dut izena, eta orain dela 32 urte, ni jaio nintzen egun berean, Euskaltzaindiak hizketaldi bat eman zuen Lauro ikastolan. Eta hizketaldi hori eta gero, afari bat egon zen. Eta afari horretan, nire aita zegoen eta hori komentatu zuten nire jaiotzari buruz eta nola baizenez Aitzol ipiniko zidatela. Eta momentu horretan Euskaltzaindiaren buru zen pertsona, Aita Lafit zen, bera bere gaztaroan Aitzol idazlea ezagutu zuen, Jose Aristimuño Olaso. Eta orduan, ez dakit postu egin zen edo ez dakit zer gertatu zen, baina erabaki zuten ni bataiatzea. Eta orduan, hurrengo egunean, hor agertu zitzaizkion nire amari, bere gelan, ospitalean, bera, Arizelar eta beste batzuk, ni bataiatzeko asmoarekin. Eta bueno, izan zen, kasualitatez, azkenean izan nuen horrelako ahorrezko bataio bat. Zentzu izan ziren aldaketak, lehen da bizi klasetara oinez joatek ginela. Eta gero hemen etorri dutzen ginenean, irakaskuntzaren aldetik, bertan genituen aukerak lan egiteko eta tresneria oso murriztua zen. Hemen ordea gauza gehiago genituen, laborategiak eta klaseak handiagoak ziren, eta jokatzeko askoz leku handiagoak, eta gero futbol zelaia baita ere izan genuen, eta bar. Arranbian maketa bat zegoen ze izango zen lauzta. Eta orduan, akordatzen da maketa behiratzen genuen, eta hori izango da nire gela, eta hori izango da bestea, eta hori gana, ezta? Eta gero, ona etortzen ginean, joaten ginean, ez da gogoratzen zaran, errota bat ikustera joan ginean, inguru guztiak ezagutzera joan ginean, eta orduan, errota bat zegoen hango ibaian, eta errota zena funtzionatzean ikustera joan ginean. Gero etorri ginean, lehengo urtean usteak izan zala, batzuk, abeslari talde bat zegoen, etorri zan Julita Berrojaldi, orduko zuzendaria, eta Begoña Cortina, sala musikako irakasle etorri zan, eta hartu zituen batzuk, eta batu gintzuzten toki baten. Eta, azalduzkuen, zelan joango ginala, Belgikara kantatzera. Guretzako Belgika zan, ez dakit oso urrutiran aposposik ipini ginean. 1973 urtean, Bilbotik Lauroraino etorri ginen. Hasi ginen EGB-en, 7. urratzean hasi ginen, 8. baita ere berton eman genuen, eta handik Bupera pasa egin ginen. Bupean, azkenengo azterketak egiteko, hemen aukerarik oraingoz ez genuenez, Mungira joan ginen, Mungiko institutora. Ez nago oso ziur, baina uste dut notariko hoberenak Laurok atera zituela. Gero ja bigarren Bupen lortu gendun baimena, berton etxen gendun zan esaminak. Eta gero Koun. Euskera, ez da euskera ikasten gendun, eta nola baita agiri bat edo ukibar gendun, geure ikasketak euskerak zirela eta munduari edo agertzeko zeo zer eginda genukala. Eta orduan, etorri ziren Euskaltzaindiako gizon batzuk ona. Akordaten nahi bat Alfonso Irigoyen zala, eta hemen jarri ginen jantokian, eta egin genduzan azterketak,
Eta hortik lortu gendun, agiria, D maila deitzen zen orduan, eta seinaltzen ban Fray Luis Villasante orduko Euskaltzaindiako lehendakaria. Egun eguzkitsuak ziren 1973 haren iraileko lehenak. Ez zegoen orduantxe OHO-ko egoitza besterik. Beronen etxazpiko jardintxo izango ziren lur zailtxoak, taket txiki batzuek batzen zuten kableak erzten eta babesten zituen. Historia General de Bizkaia y Epítome de las Encartaciones liburuan irakurria nuen laurotako asbolueta deritxon errota inguruan bazela arrobi bat zeinaren gainean Bekunienses ok munierunt omen zegoen idatzia, esan nahi baitu Bekunienseek hause eraiki zuten. Por Bekunienses entiendo yo begoñeses, zioskun Iturrizek. Horixe ikus zezaten igorri nahi nituen ikasle batzuek aipaturiko lorategiko bi taketei heldu eta atera egin nituen taketoi zapi gorriak ipini eta batek aurrean eraman zezan eta beste ikasle batek atzean kotxe eta arriskuetatik libratzeko. Josu Beldarrain erretore batzordeko lehen presidentea eta eskola egoitza jaso zituen etxaginak bota eizuen. Zer irakatsiko ote die eskola neskato mutikoei euren tokitik taketak ateratzen dituen maisu batek.